PNV! Herrien alde biarriteko 4 urte ostu dauzko ez ezker abertzaleari. Oingoan beste 4 urtetarako albo batean itxi gure gaitue. Gitxingo batzuk gara, legalak eta Larrabetzun EAE ANV udalera doa. Ezker abertzalera udalera doa. EAJ PNV posarren ibili da legislatura honetan. Partiduen legea hago txikiz kritikatu eta egoera superetako alegin txikien abe egin barik. Larrabetzuarro kandidaturatik behin eta barriro eskatu jako Larrabetzuarron ordezkariak parte hartzerako neurriak hartzea eta ez deus zirkin epein. Ordezkapena galaso egin dau EAJ PNV-ek Larrabetzun. Herritarren etorkizunerako hain importantea den hirigintza antolatuteko plan orokorra, herriko ordezkaritza legitimo zein herritarren parte hartzea eta kontsulta barik egin dau. Etxeen promotorekaz, ostera, seguru gauz batzar bat baino gehiago egin dela. Parte hartzea galaso egin dau EAJ PNV-ek Larrabetzun. Ordezkapena eta parte hartze bako demokrazia ze eratako demokrazia da. Zein eratako demokrazia izan dugu 4 urteotan Larrabetzun. Eta plan orokorrera etorrita, diseinatzerakoan EAJ PNV-ek argi erakutsi dozku noren interesen menpe dauen. Ladrilue oinarritzateko ekonomia sustatzen deurienen menpe. Neoliberalismoak dakarren desarrollismo basatiaren menpe. 8 urte buruan, 510 etxe bizitza esan, eta realidadean 730 etxe bizitzatik gora hazkunde residenziala izango duen eskaintzak eskaini dozkue plan honetatik, euren planetik. Herriek holangorik gure deu? Nor gure deu holango hazkundea? Promotoreak? Kapitalistak? Gure udalaren plantamentua bestelakoa da. Udala herrie izatea. Guk jadanik ez dugu erabiltzen berba hori, baina gure gurasoeri askotan entzungo zentzien esaten herrire goaz, udaletzera goaz esateko, edo herrieri eskatu behar dutzugu bidea konpontzea. Gure arbasoek edo oindino bizirita ozen guraso askope herrie erabilten deurie udala esateko. Eta guk filosofia hori gure dugu hona ekarri. Horregaitik, gure programan zer egingo dugun, esango dugu, baina baita zelan egingo dugun. Hau da, funtzionamentua zelango esango dan. Hortan egongo dago oinarrituta gure programa. Zelan eta zer egingo dugun. Zelango udala, programako atal gehienetan ikusiko duzue batzordea aitetuten dugula. Batzordeak herritarren parte hartzea bideratzeko modu bata, batzordea. Eta hortik aparte, batzorde zabalak, sektore guztiek eta norbanako personakaz osatutako batzordetik aparte, asamblea informatiboak, kontsultak, referendunak eta parte hartzeko behar diren tresna guztiak erabiliko duguz. Arlo eta batzordeak planak egingo deuriez. Planifikazioa da gure biharreiteko modua izango da, planifikazioa. Eta ez momentuen pentsetako gauza oinarrituta. Beraz, demokrazia parte hartzaile zuzena egingo dugu. Larrabetzuko udaletik Euskal Nazioa eraikiteko ahalegin guztia egingo dugu. Euskal Herriak nazio izateko dekon eskubidea defendatuko dugu. Gure proposamenak ezkerreko ikuspegia izango deurie. Herri aurrerakoia, bardintzailea, solidarioa eta justuagoa albideratuko dugu. Eta hori,
laster etxeetan izango duzuen eta gaur aurkeztuko dugun herri programan oinarrituta dago.